nire asmoa zen kultura berri bat ezagutzen, ez da, uruguaildarra. Eta uruguaildarretik aparte badago euskal kultura Uruguaien. Bai, eta ez gutxi gainera, ez da? Eta ez gutxi, ganera. 3 milioi dire eta 3 milioitik 140 ingo deu lehenengo bigarren abizin moduan euskalduna. Benetan nahi aiz? Eta nik hori neban jakin ara heldu nintzen arte. Montevideonan Uruguaien badau ziro euskaletxe, eta batera horbildu nintzen, eta hor nire sorpresa euskaletxean 3 gazte nigaz euskeraz. Uruguaildarrak izenda euskeraz nigaz. Eta hor sortu zazten apurubet, euskal diaspora ezagutarazteko nahi hori, ez da? Zergatik hemen Uruguaien euskaldunak dauzen. Osea, ez zitan idea horrekin jun. Han sortu zitaizun zirrara hori. Hori da, nire erasmusa ziren 6 hilabete. Eta 6 hilabete ostean bueltatu behar nintzen. Nintzen bueltatu, sorpresa. Zenba demo gaiatu izan? Gero beste urte bete. Beste urte bete baino gehiago. Hasi nintzen, klaro, Uruguaieko euskaletxeak hasi nintzen elkarrizketa batzuk grabatzen, nik ikusentzunezko komunikazioa ikasi dut, Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta bertan hasi nintzen elkarrizketa batzuk grabatzen. Eta esan zostean, Joander, badeko zu diaspora Argentinan, Txilen... Eta bakarrik Uruguaieko diaspora zeznaz lotuko. Ja, motxak gatzeko pixkat, ez da? Orduen Argentina hor parean egonda, barkueko ju eta Argentinara joan nintzen. Eta Argentinan gaur egun dauz, 98 euskaletxe baino gehiago. 98 euskaletxe? Katxiz da, marri, oideko, eta kaina euskaletxe bakoitzan, ni Argentinan egon da nitxoke bai, eta ederradek nola bizilen gure kultura, ez da? Bueno, behaien areke bai, mendikan jundakoak dira, ez da? Hori da. Eta politena da, zelan Argentinako euskaletxeatan eta Uruguaien gazteak batzen duzena dire dantza eta sukaldaritzan. Orduen gazteak biltzen dire euskal dantza taldeatan, gero euskal dantza taldeak bidaiatzen dabe Argentina osotik, iriziri egiten dabez lagunek, eta gero jatetxea, beti da euskal jatetxe bat bertan, eta hemengo jakia jaten dira. Sentitzezea hemenengo bazinan bezala bertan jaten zeudenean, o beste ikutu txiki bat badaka, azkenan argentinoak badire nola salseroak eta, ez da? Baina mantendu da oso ondo hemengo kutsua eta hemengo... Eta Argentinan guraso asko badire hemen jaiotakoak, eta mona aitona asko badire hemen jaiotakoak, orduen mantentzen dabe euskal kultura euren etxeatan.